etxebizitza eskubidea ez dago bermatuta, eta berez gazteak ezin dira emantzipatu. Horrek lehenengotarin egiten duena da ekiditu garapen pertsonalerako aukera bat, bizi proiektu bat gauzatzeko leku bat, toki bat izateak. Proposatua dugu eta orain ja indarrean dago, da etxebizitzaren prezioen mugatzea gaur egun badago indarrean Ipar Euskal Herrian, joan den azaroan 25ean hasi da. Eta helburua da, janik dispositibo horrekin, 2 urtekoa izanen dena, gaztear bermatzea, bizitza duinago bat izatzea eta prekarizazio horri aurritea, ez? Lege batetik bada, gutxieneko soldata igo behar dela, eta horrek bereziki gaztei eragingo die, eta bestetik prezioak, eta bereziki etxebizitzen prezioak, arautu eta bajatu behar direla, ez? Eta bien bidez lortu ahalko litzateke behintzat sarbidea erraztea gaztei etxebizitzara ikusten ari da prestazioen eredu hori, ez? Nola soldata bajuak dituzten da prezio altuaren dirua emango diogu, ez dela funtzionatzen ari, gero eta diru gehiago doa prestazioetara, eta gero eta beranduago emantzipatzen dira gazteak, orduan, behar da bestelako politika batzuk. Evidentzia bada familia ereduak aldatu direla eta etxebizitzak oraindik Euskal Herrian jarraitzen dio erantzuten familia eredu nuklearrari eta esango nuke etxebizitza berrian pentsatzerakoan erdigunean jarri beharko genituzkela baita ere bestelako harreman sare batzuk eta horiei etxebizitzaren bidez ere tokia eman. Soldataren edo diru-sarreren 70% erabili behar dute etxebizitza bat ordaindu ahal izateko. Existitzen diren gazteen emantzipazioerako diru laguntza batzuk ez dira nahikoak eta horregatik eremu tentsionatuekin planteatzen diren neurri berriak interes handiarekin ikusten ditugu eta uste dugu ere gazteen errealitatean eragina izango dutela eta emantzipaziorako aukera berriak eskainiko dituztela. Gaur mahai inguruan ikusi dugun bezala gazteek antolatzeko espazioak behar dituzte, parean dagoen erronka handia delako eta parean dauden interes batez ere beste sektore batzuetatik etorri daitezkeen interesak, jabeen interesak, etxe jabeen interesak, edo sektore finantzarioaren interesak, gazteen interesen aurkakoak direlako sarri, ez? Beraz, iruditzen zait alde batetik antolakuntzaren aldeko adierazpen egin beharko luketela gazteek eta baita ere sindikatuen bitartez aipatu den bezala eta baita ere eremu hurbileneko politika publikoetan eragiteko aukera baliatu beharko luketela, ez?